Orain gelditzen zaizkigunak, izango dira 6.000 metro egin duten traineruak, maila gizonezko absolutuak. Berrogeita bederatzi traineru izango dira, Salinas de Torrevieja, Zatorko traineruarekin, amaitu dute bere lana. Habéis acabado el trabajo, Alta Salinas. Emakumezkoak egin dituzten denborak. Irabazlea esan dugun bezala, Ibaika izan da 14:30, 3:26. San Juan izan da bigarren 3 segundura, 14:30, 50, hirugarren Orio, 14:48, 55, Zumaia izan da laugarren 14:30, 68, Denia 15:16, Getaria Zarau 15:19, Alicantek 15:48, Campello 15:42, Santoñak 16:04, gure esku dago 16:07, Ondarroa 16:49, eta Betulo 18:23. Bitartean hemen ditugu Alicantekoak, Santurtzeko trainerua, Santamos los Francos de categoría femenina, vencedor Ibaika con 14:30, San Juan 14:33, Orio 14:48, Zumaya 14:51, Denia 15:16, Getaria Zarau 15:19, Alicante 15:41, Campello 15:45, Santoña 16:01, Gure esku dago 16:07, Ondarroa 16:49 y Club Náutico Betulo 18:23. Vencedor en categoría femenina Ibaika. Benditugu beste bi traineru, Badalona eta Valentziakoak urrenez azkeneko txampan. Valentziarra pasatu nahian, baina ez dute lortu. Por poquito, pero no han podido superarlos. Badalona y Valencia, Universidad de Alicante. Eta estropa horrezen, bandera emango zaio irabazleari, baina plazan izango da, herriko enparantzan. Peusube, amaitu dute bere lana. Hemen dago Campello, Zarauzko ontziarekin. Eta uberezko arraunakin. Ez da horikoa izaten gehurtsona aktiberakin egiten den momentuan. Amaitu dute, sabes, finalizar el recorrido. Enhorabuena.
Azkeneko paradetan. Amaitu dute bere lana Zarauzue baita ere. Azkenengo 50 metrotan. Bermeok baita ere, 3 ontzi ekarri ditu. Amaitu dute. Horrein zugurate jarraitzen dute batu, baina amaitu duzue. Bertulekoa ditugu baita ere, hemen amaitzen. Kampa urtsuarekin. Amaitu dute betu Donostiarra fe izango dugu. Amaitzen orentxe. Apabotilak amaitu duzue. San Pedro ere 3 ontzi ekarri ditu. Donostiarrak ere 3 ontzi ekarri ditu. Estela el Dios oficial, hay algo no brutal. San Pedrokoak azkeneko kalaetan. Amaitu dute bere lana baita ere San Pedro Fek. Zierbano dugu. Barnikaldetik Zierbana dator eta Suantzez ondorenen. Suantzez minutu bat lehenago batera da, baina Zierbanak pasa dituzte eta azkenengo kalaetan ditugu. Maitu dute eta Zierbanako traineru izan da Zardena, Arkoteko ardurari pare batekin. Suantzez dugu hementxe. Eta atzetik Zurreiabe eta San Juan B. Amaitu dute Suantzezko arrendariak. San Juan B, Zumaia B pasanaian, baina ez dute lortuko minutu bat berandu bat ere. Bat bestearen atzetik sartuko dira. Azkeneko 50 metrotan. Zumaia B eta San Juan B. Amaitu du Zumaia B. Eta baita ere San Juan B. Donostiarra B izan daiteke uren kukoa. Eta Izuntza B atzerrea xeago. Donostiarra B azkenengo 100 metrotan eta atzetik Izuntza B. Donostiarra Bkoak azken esfortzua. Amaitu dute bere lana.
izuntzabe baita ere azkeneko 100 metroetan. Gogoratu 6.000 metroko bidea egin dute hauek. 6.000 estropadan eta beste 6.000 irteera iristeko edo gora igotzeko. San Juan de, orain arteko denborarik onena. Kolindrez du, eta gorainen atzetik gertu, Lutxana. Kolindrez eta Lutxana ditugu urnez horren. Abajo de Colindres amaitu dute Lutxanakoak baita ere. Berrogeita hamarekin Kastreña eta 51ekin Ibaika. Kastreña B eta Ibaika. Kastreña be izango da lehen dabizikoa sartzen, eta bere bueran Ibaika. Kastreña ha finalizado su trabajo, Ibaika baita ere bukatu duzue. Mundaka dugu elmugara urbiltzen baita ere. Mundakarra ontziarekin. Amaitu dute bere lana Mundakako mutilak baita ere. Dutxo du elmugara urbiltzen baita ere. Eta arkotu atzenik. Mendu getxo. Amaitu dute bere lana. Atzetik tomateroak, eustukoak. Amaitu dute arkotekoak baita. Amaitu dute deustukoak. Haciendo una coreografía. Eso la hice muy chorra. Ya ves que cara de. Ondari el muti gertu. Bere lana bukatzen.
Kamargo dugu ondorenen. Eta Zarautza. Camargo, en sus últimas palabras del entrenamiento de hoy. Eta gertu Zarauztarrak. Camargo, amaitu du bere lana, Zarautzek berehala. Amaitu du Zarautzek baita. 50, orain arteko denborarik onena Zarautzek. Bermeo be joatenak irten dira. Hori izan da azkena mapiletik irtetzen. Joan lanean dira ontsi guztiak. Hogeita mezortzi Bermeorrek egin duena, orain arteko denborarik onena. Amaitu dute baita ere bere lana. Elantxo dugu, azkenengo 1 metrotan baita ere. Amaitu dute bere lana elantxoekoak baita ere. Santoña dugu hurbiltzen baita ere. Hementxe dugu Santoña. Santoñak amaitu dut baita ere. Donostiarra A eta Ondarroa ditugu. Donostiarra dugu amaitzeko zorian. Amaitu dute Donostiarra baita ere. Eta trintxerpe atzerago. Men ondarrutarrak. Trintxerpe hurbiltzen baita. Eta Getaria bereien atzetik. Hemen trintxerpekoak. Hemen Getariarrak azkenengo esfortzuan.
20:26. Bermeo B 20:38. Hasta el momento los dos mejores tiempos. Hemen ditu Lekitiarra baita ere izuntza. Arraunak urrundik ikusten dira. Maitu dute Lekitiarra baita ere. Kastreina dugu hemen, eta Zumaia beraien atzetik. Los castreños en sus últimas palabras del día de hoy. Zumaia azkeneko talaetan, bereien etxetik Orio B, eta hien atzetik Zierbana. Orioko gazteak ditugu azkenengo esfortzuan. Hauen atzetik AZT-ko traineruak izango ditugu, Zierbanakin hasita. Amaitu dute Oriobekoak eta beraien atzetik Zierbana dugu. Amaitu dute baita ere Zierbana. Orain arteko denborarik onena Zierbanak egin du. Amaika. Los últimos metros para Astillero. Han finalizado su trabajo también los remeros de Astillero. Zierbanak izan du denbora onena. Hogei amaika, bigarren Astillero, bi segundura. Astillero 20:13, a 2 segundos de Zierbana, por ahora el segundo tiempo. San Pedro de Buemen. San Juan, Bater, azkeneko paradetan. Amaitu San Juanek, mejor tiempo hasta el momento, San Juan con 20:01. Bitartean Portu eta Hondarribia hurbiltzen. Porturi pixka bat hurbilduta. Portukoen azkenengo kanalak. Amaitu dute. Segurazki egoitik jetxuko dute.
Eta atzetik Kaiku eta Orio. 3-3 gaurko jaitsiera amaitzeko. Bermeo azkenengo paladetan. Amaitu dute bere lana Bermeotarra baita. Hone atze, hori hori. Gu baino txarra. Kaiku dugu sartzen, eta hori hurbiltzen, ea hori gai den. Amaitu dute, Kaiku amaitu du, eta hori hortxe izango da. Legazi. Sartu da hori baitare, eta zorionak hemen bertzaile guztiei, arrolari guztiei. Muchas gracias a todos los remeros y a todos los asistentes a este evento, a este descenso. Muchas gracias por respetar las normas y por ser tan cívicos. Sin vosotros no podría ser este descenso. Mila esker denoi. Daremos los tiempos de los 20 primeros. Orio ha sido el vencedor con 19.30, Hondarribia 19.37, Bermeo A 19.59, cuarto ha sido San Juan con 20.01, San Pedro 20.06, 20.09 para Portugalete, Ciervana 20.11, Kaiku 20.13, 20.13 también Astillero, 20.36 para Guetaria, Bermeo B 20.38, 20.38 también para Zumaya, San Pedro B 20.42, Zarautz A 20.50, Donostiarra 20.54, también han hecho 20.54 Isunza A, Hondarribia B y Hondarribia B, eso es, Dezlua 20.56, 20.58 para